Egun ondenoi ta ongi etorri, hau jende pila itzela, belaze hontan elkartu gera, kirola aitzaki dela, ikusten dugu gure herriko, herri kirola ondo dela, txikiak eta indartsu gera, Paskual xoro bezala. Plazako apustu, plazako marka, herri kirolen jarduna, Paskual xoro gaur jaso dezu, herriaren maitasuna. Plazan ez ezik bihotzean zer, marka geratu zaizuna. Bizi zerala inoiz da inork, borratuko ez dizuna. Paskual xoron historia hori, ez dugu gaurko berria, ikustazue bere inguruan, jende pila hau jarria. Hemen izan da egurra izkora, gero segata harria, oin beste indar bildu ezkero, salbo da Euskal Herria. Baina bestetan nunbait guztiak, ez zabiltza elkarrekin, egun handia izango zela, lehendik ere bagenekin. Lehen prestakuntza gizaten ziran, txuleta eta arrautzekin, gaurkoa ere ospa dezagun, bazkari eder batekin. Esan beharrekoak esan da daude, eskerrik asko denoi, hurbildu zareten guztioi, herri kirol ekitaldi esan dugu, 11 alde horretan, bizia, ekitaldi motzez betea eta espektakuloa ziurtatzen duen horietako izatean nahi genuela, nik uste dut helburua bete dela.